Arratsaldean, entzuten da, ondo? Bai. Luismak esan duen bezala, Iruña Beleiako auziaz hitz egitera gatoz, kun eta biok. Ni euskara mintzatuko naiz eta kun gazteleraz. Eta esan bezala, hiru urte dira auzia lehertu zenetik. 2008ko ekainean Diputazioak, Arabako Diputazioak, ba, faltzutzat jo zerak, Laudio Nostraka bereziak edo esan zienak, aztarnategia itxi, eta Eliseo Gil eta bere taldea auzibidean jarri zonetik hiru urte gertatu dira. Beraz, lehenengo oroitzapena haien dako da, gure ustez, ba, persona profesional onak eta personabeak direlako, eta bidegabekeria baten aurrean egon gaitezkelako. Eta, ba, meritu bakarra gure ustez egin adalan ondo egitea, besterik ez, eta, ba, momentu honetan daude, ba, barok ezagutzen duen bezala, ba, bere fama lurpean erabilita, langabeziara bultzatuak, eta, bueno, ba, modu txarrean, ez da. Eta gogoratu, hamen lehenengo gauza, oin dara bi urte, prentzaren aurrean egin zuten horren agarraldi bat, gaurko egunez, joan ginen laguntze. Eta, bueno, luzea da egin zuten agiria, baina hasiera bakarrik. Eta titula zertzea nahikoa da. Perdón por ser inocente. Respuesta del Rodillo Mediático Institucional del caso Iruña Beleia. Eta beste osa batzuen artean esaten dago, siento sinceramente estropear la película a quien se la haya montado así, pero quien se dirige a ustedes no ha realizado ni un solo de los centenares de los grafíticos considerados controvertidos. Lo siento también para los contribuyentes, entre los que me incluyo, al saber que para hacer cuadrar esta especie de historia de terror psicológico se han hecho y se van a hacer, según nos informa determinada prensa, más costosos informes a cargo del erario provincial. Bueno, se veien uko egin dio diputazioak zera azterketa kimikoak egiteari laborategietan, baina bai enkargatu zituen informe grafologiko batzuk, idearik etzakotenek ez paleografiaz ez garai hartaz eta bat, badakigu kostatu dira 50.000 euro eta gehiago, eta horren bitartez pretenditu zuten nor eta Eliseo bera implikatzea. Txosten horiek egin ziren, ordaindu ere bai, da azkenean epaitegira ailegatu ere bai, eta epaitegian topo egizuten da hain ziren parregarriak erretiratu egin dituztela, ez dira ailegatu da indik bestaldera, baina guzti hau eginda. Orduan, bueno, berkatuko dira hortik astea, baina uste dut, ba, irugarren urtean, bidegabekeriaren irugarren urtean, ba, hori izatea ez dala, gehiegi ez dala, ez da? Guazen ikustera pixka bat, auzia bere kontestuan kokatzera, eta Iruña Beleia hori nondagoan zertzea. Hamar kilometrora zeretik, Gasteiztik hamar kilometrora, Langraitz eta Mendoza bitartean, eta antzinean kokatu da zegoen Burdigala, Asturika, bidean, zean, Galtzadanko herri importante bazan. Behar bada hemen inguruan, Iruñaren ondoren herririk handiena izango zen. Hor da pasue gutxat. Izena oso bitxia da, zergatik Iruña Beleia, bueno, arabar bat igaletu jozu eta Beleia ez da bintzun atzogu izerarte. Betik Iruña esan jako leku horre. Baina gero, ba, handik eta mendik, ba, ez orain dela hogeita marro, berrogi urte arte ez zitzaion Beleia deitu horri, zan seguru Beleia zan, baina deduzioz duziran, ba, hori, Beleia zala testu zaharretan da hainbat aldiz agertzen den Beleia hor zegoela. Ikusi daigo nun dagoen, hemen dago ortofoto bat esaten dena, eta lekua. Zadorra ibaia datorra mendik, hori Zadorra ibaia, hemen egiten du bihurgune meandro bat, eta ba hemen eraikizan Iruña Beleia. Erromatarrak etorri horretik, bazan leku horretan poblau indigena edo euskaldun bat, segurazko. Batez ere, hemen goiparte honetan, hau galako plano bada, gero ikusiko beste argazki bat, eta lehenengo mendean, erromatarra nagusitu zirenean,
Ba, iria hundi bat eraiki zuten lehen zera izandako lekuan. Ba uste da, bueno, 80 hektarea inguru hartzen zuen, hau guztio okupatzen zuen, eta seguru asko bilak eta baziren inguruan ere, oso garai prosperoak edo paroak izan ziren. Gero, etorri zen krisia hundi bat, hirugarren mendearen bukaeran, laugarren inguruan krisia hundi bat zer guztian, imperio guztian hiri asko desagertu zen, Iruña belegia etzan desagertu, txikitu bai asko, muralla hundi bat, arresi bat inizitzaio, 1200 metro ingurukoa ero, eta gehin bat hor barrura mugatu zen handik aurrera hiria. Gero ba, jarraituko zuen hiriak eta, bueno, ba, bosgarren, zeigarren mendean ba, inbazioak zirela eta bestea zirela eta ja ustu egin zen, eta erdiaroan badaude notizia batzuk horre egonet esan gotzaitegi batero agertzen da Alvarus Beleiensis edo zera obispo baten izena eta abar, baina ez dago gauza berririk. Eta gaur arte, ba, leku hori zorionez eraiki gabe egon da, eta horregatik ba, gaur egun ba, aztarnategi paregabea da ba, azpian dagoena begiratzen. Bueno, beste idea bat egiteko, hau da, beste ikuspegi batetik hartuta. Ikusten duzu hau nola dan zelai hori beti gorala Aldapa Leonian doana, horre ere basan iria. Arresiak hau da, bet parte hau ez da ondo ikusten, baina parte txikia da, eta iria guzti hau esertuko zen. Bueno, gero bueltatuko gara zera, zeu zerraro ikusiko zenuen segurazko hor, eskombreo ipintzen duelako eta bat, hori da historiaren bigarren parte tristea. Bueno, irugar, jarretuz, aurrera jarretuz, zer bat, irudikapen bat, nolako izan zitekeen iria garai hartan, hemen guztien duzu, tamainoko adala, hemen daude labar batzuk eta erreka hor, eta bueno, plaza, foroa, zerak, eta bar. Naiz eta betidanei jakin izan den, ba, opidun bat esaten zen lehen, erromatarren egon zala, eta ez dakiz er, baina sekula, ba, hoi garren mendean hasiera arte, etzan gehiagin jakin zer zen, izena ere, beleia zer nizu, doin dela 40 urte jakin zen hori hori zen lehen. Ratiniano nietoren 50-ko zeretan, induzketetan, eskabazionez el lopidun de Iruña, bentzen da, bere memorian. Beleia artean etzan, ez zekienten seguro, beleia hor zegoen, edo zegoen zuazon, edo zegoen arkaian, edo zera. Bueno, ez da egine, induzketa hundi hundirik, ba, bai, alako zirri batzuk esateko, eta arresiaren inguruan eta bat. Mila behatzen dela, eta malaban azten da Eliseo Gil, eta oi, bai, de Iduria Feloi, ba, azten dira udako kanpainakin, 15 eguneko kanpainakin, eta ikasleekin egiten. Sortzen da enpresa 2002an, ba, egiten duelako Euskotrenekin zerbait, itzarmen bat 10 urterako, eta ja, modu profesionalean agertzen dira induzketak egiten. Eta 2006an, ba, oso induzketa indartzuak egiten dituzte jente askorekin eta egiten dituzte katak, 200 kata egiten dituzte, lurra jo arte, ba, eremu guztian, zabalean, eta baita ba, jarraitzen dute zerean arresi barroan induzkatzen. Eta, bueno, ba, topatzen dute ba, grafito pila bat, ezoikoak, edo excepcionales, erraz dezaiona, edo, en fin, ba, bereziak. Nun agertzen diren, bueno, hemen gainetik ikusi, ze prensatik jarraitu duen baten, pentsatu dezaket, danak agertu dela zulo baten, o kajoi baten, edo pilatuta, edo ez da, inundik inora egia. Agertzen dira gutxenez, 20 leku desberdinetan. Batez ere hemen barruan, daude bi sektor, 5. eta 6. sektorea ezaten zaienan, bat da Pompeia Baletilaren domusa, eta zehat hor agertzen dira, ba, latinezkoak, hieroglifikoak, marrazkiak, eta bar, euskarazko dik ez, bat erobi, dudatko da euskara dute dan ez, baina ez da agertzen. Zeigarrenean ere agertzen dira, euskarazko goi bat pieza, eguneroko, eta
tematika desberdina da. Beheko zenbat eta sakonago, behean ez da kristaurik agertzen, tematika kristaurik ez. Da gaine, engoragokoan bai. Eta biesa kristauetan, ba ikusten da, eliza giro, evangelizazio giro, lehengo erlijio giro, judeo kristaua izenak, ez zera dira, hebreoak dira ea gehienak, eta ja be agertzen da jangoen ordez, da ikusiko ditugu zenbat. Eta kanpoan ere, zeran, arrezitik kanpora ere agertzen dira piezak, bai, latinezkoak eta euskarazkoak ere bai. Batez ere hemen, hogeita mabe garren sektore hor punteroa daukaren inguruan agertzen dira batzuk, eta hemen, beko zelai, gaur egun zoroak zirenetan ere, banaka batzuk agertzen dira. Beraz, hain balekotan agertzen dira. Esan dudana, euskarriak dira danetek, gehiena dira zeramika, baina baita ezurrean agertzen dira hoi bat, adreilu gorrean ere bai, eta beiran egindako balaka batzuk be bai. Hemen dut, ba, 2006-ko ekainaren 15-ean egin zen presentazioa, publikoa zera, ba, danok igual gogoan eukko dugun duzu. Se presentó como un descubrimiento arqueológico. 2006-koan ez presentatu ziren, han Enrique Kenersana, Eliseo Gilbera, eta Joaquín Gorrotxategi, ba, zera, katedratikoa, ba, prentzaren aurrean, aurkikuntzak agertzen. Euskerazkoak egun horretan, ze azte bete lehenago orkestu ziren latinezkoak. Eta, bueno, hemen entzungo duzue, ba, orduko audio bat, nola presentatu zuen Joaquín Gorrotxategik zerak. El catedrático de lingüística intro-europea Joaquín Gorrotxategi. Geure ata zutan. Geure ata zutan. Bien, me parece que recoge, me parece a mí, que es una interpretación personal, que habrá que ver, que recoge el saludo entre los cristianos, ¿no? Nuestro Padre, es decir, Dios en vosotros. Esté en vosotros, sea con vosotros. Él mismo explica el motivo de su comparecencia. Y nuestro objetivo principal hoy era precisamente asegurar a esa comunidad científica que es verdad, que no es un fraude, que han aparecido unas leyendas escritas en alfabeto latino sobre material cerámico, básicamente, aunque también hay vidrio y huesos, con leyendas en vasco antiguo. A falta de una precisión en la cronología, esto siempre hay que tenerlo aquí en la cabeza, podemos fechar el material como en la antigüedad tardía, es decir, vale decir en principio, desde el tercero hasta el sexto. Bueno, hori da adierazpena, eta handik gutxira, bueno, dana dela, ba, nola, zalantza batzu dauden, eta, en fin, konprobazioak eta egin behar diren, eta badago alako isilpekotasun hitzarmen bat, ba, gauza ez da dine zertu, gehiegi aireratu, ba, konprobazioak egin arte, baina printzipioz ez dago inolako zalantzari. Ikusi duzu nolako kontundentziak egin esaten duen, ba, Gorrotxategik, ba, benetazkoak direla. Ez dago zerik, zalantza handirik. Baina, ba, bueno, zartuko dut, ze eratako pieza dira, noso genetik ikusi behiratuko. Begira, latinezkoak esate baterako, norbait esatearen latinezkoak ikusten duzu, pieza honetan, zer ikusten duzu, hemen? Apolo, Febo, Eros, Cupido, jainkoa dira, ezta? Han bera, Dionisio, Baco, Tera, han badiru dira dela, ez dakit, amodio harrikin erlotutakoak, hemen ez dakit zer. Eskola, bueno, hau da, latinezko gauza duen ikusten duzu, apurtuta dola pieza eta gero josita. Bueno, arkeologoan hipotesia zen, asko eta asko direla eskolako ariketak. Eskolako ariketak direla. Bueno, hemen ikusten dugu beste latinezko bat,
Ezurrean egindakoa, abisus, abisum invocat. Azurrean zertuta dago, eta izaera zarba da. Amildegiak amildegiari deitzen dio edo lako zerbait esan nahi da. Euskerazkoak erazkotakoak daude, badirlako berroita marti gora, bueno, berroita mar pieza, baina denera iruita mauz bai. Hemen daukagu bat oso bitxia. Zer irakurtzen duzu, Roman hilta. La bestia zer izan daik, Cristiana irakurtzen da. Baliteke kristiana ipinin nahi izatea. Buruz bera ipinin dago, neko enigmatikoa da. Pieza. Beste batzuk irudiak eta izak agertzen dira. Pentsa zuen, laureun pizatetik aneti da. Ola, pena bat da ezin ikusi izatea eta begiratzea ze oso, oso polita dira asko. Hemen ikusten dugu neska bat ematen du eskuan pantin batekin edo ala, mutiko bat erotxakorrekin, Petronio dauka izena, honek Diana, honek Marco, hau Dalia edo ez da gizera, eta, bueno. Ostrak euskaldu nahi buruz buskate ditzen godut, zera. Danera berrogeita mar bat dira, baina bi aldetatik zelado den asko, ba, iruita ma bostero, gero, ba, esan dezago, iruita bat berba ezberdina gertzen direla, dasko dira familiako zerak, ata agertzen da, ama, neba, reba, mona, naia, seba, forma horretan agertzen dira. Hasierako bokal barik ikusten duzuenez batzuk, izeba izan daikena, pentsatzen duguna, naia edo. Kristautasunari edo gero, judu kristauri lotutakoak ere, ba, ugari dira. Jesu, Jose, Maria, Miriam, koloreak gori, urdin, beta, agertzen da uste dugu beltza dela, gero izen arruntak, hilar, izar, arraina, eta bar, bueno, eta bar. Berba batzuk ez ditugu ulertzen, audia agertzen daki euskerazkoetan, Giatula, giusale, laikeni, nanaia, nanata, boia, batean batek izan zuen dana ulertzen dela euskera batu da ematen duela. Nekarreko nuke, ba, arra esplikatzen digun, zezan, duten gauza hori, ze, nik intzen dizitutu ulertzen. Ikusi dugu ontxe prentzaurrekoa, eman zuena egun horretan, horrengo eguneko egunkarietan da egundoko oi hartzuna izan zuen, eta baina, ja, horrengo egunetik bertatik, ja, azten da, kampaina gogor bat faltzutasunaren alde. Interneten batez be, Celtiberianet izeneko portal baten, Madrilgo portal baten, eta baina baita egunkarietan ere filtratzen dira zenbait argazki eta komentarioak normalean gainera anonimoak sinatu da gabe. Eta beti matxakatzen da gehien bat hiru ostraka hauekin. Batek deskartez ipintzen da momentu, beste batek rit, beste bat ankiz eskakin da ezinezkoa dela, eta beste bat nefertiti, honek dira euskara izarrak direnak. Eta ba, giro bat sortzen da, ba, ja, ba, faltzua direla, eta hor zerbait raroa pasatzen da, faltzua direla eta faltzua direla. Bueno, hori horrela da, jenteak ez daki oso ondo zer pasatzen da bitartean, jarraitzen dute induzketak eta bat, eta Eliseo Gilek eta eskatzen dituzte, ba, egin daitezela, ba, termoluminescentzia analisiak, batzorde internazional bat egin daia eta bat, ez da egiten zerik, ba ez termoluminescentziak horiek, ez bestelak horiek, batzorde internazionalik ere ez da izendatzen, eta 2007ko dudan dago aldaketa politikoa zerean, diputazioan, eta el PP zegoen aurretik, PP denporan ez da problema, politikoak egin ez da egon problemarik, sartzen da gobernu bat non dauden PNV eta Aralar, eakoa da zera, bueno, reflexio egunean gaude, baina, uste dute, ez da, zera, diputatua eta bar, eta horrek, bai, izendatzen du zera, batzordea, baina danak dira unibertsitatekoak. Danak dira
lagunak eren artean, eta batzuk ia publikoki izan dute ba, beren iritzia faltzoa direla. Tartean Lakarra, eta tartean Gorrotxategi berak ere adierazi ditu bere duda baino gehiago. Eta batzorde hori biltzen da 9 hilabetez, eta azkenean gaurko egunez, orain dela 3 urte, ematen du bere erabakia. Faltzoa dira, inolako zalantzarik gabe. Nez eta entregatzen diren 10 txostenetik lauk bakarrik esan dute seguru faltzua direla eta beste batzuk zalantzak ipintzera eta bik ez dute esaten ezer ez. Baina bueno, ofizialki deklaratzen dira faltzuak, goizean, arratsaldean ematen da prentzaurreko bat batzarraren nagusien aurrean eta esaten da zergatik diren faltzuak. Agertzen dira Lakarra eta Santosian, Guadalajara, Madaria uste dut, eta esaten do egitako batek, pieza baten deskarte zagertzen dena, beste arte kolaz itxatzita dela pieza, gero jeroglifikoak ezinezkoa direla, eta euskeraz ba, artikulua, lagun, arrapa eta olako gauza. Bueno, hau da froba nagusia, bueno, nagusia, jente guztiak ulertzeko modukoa, amasegarren mendeko filosofo frantziar bat, nizena, bueno, hori ez da begiratu behar bi aldiz hor trampa dagola. Eta zera batzordekoak deskartez irakurtzen zuten pieza horretan. Zuek ere, txate izango tontoagoak eta irakurreko duzue. Bueno, esan behar da, pixkate hoitzeko, bi makila dela Seneca, Sócrates, Virgilio eta hemen irakurtzen zuten deskartez. Horra ez dut pintzen deskartez, ez dakik gauza nizai pintzen duen, Niskar edo miskar edo lako zerbait, batzuk izan dute divinidade poniko bat edo izan ditekela, eta egia da, horre gunean ez dakik gauza ondo zer da nor, baina deskartez ez duela ipintzen bai. Ba, hau izan zen, ba, prentzako froga nagusia. Beste bat zen, hieroglifikoak edo agertzen zirela eta ezin eskoa sala orduan ia astuta zegoelako, da egia da, ba, hieroglifikoak aspaldiko osa zirela, baina ikusten ziren zeretan monolitoetan eta besteleko askotan ezagutzen zituzten eta kopiatzea orduan zerak ba, neko normala zen. Bueno, zertuko naiz, euskarazkoetaraz, gero bueltatu gaitezke, azkenengo solasaldian, hemen ez dago galdera taburik, nahi duzuena galdetu eta esan ere bai. Ne baso Nefertiti, ne baso Ripper, ez dakiz ez, bueno, berdin da, Ni mate denpora gatik eta eskase marre bilu behar dut, eta euskarazkoen zera zertuko ditut. Egibistakoa gure filologoen dako da, artikulua agertzen da, zatek ikusten duzu hemen, lura, zua, eta orduan ezin ezkoa da. Ze artikulua, beren ustez, erdi arban sartu zaldako, eta entzinatean euskaraz etzegoelako artikulurik. Erdi arban sartu hemen zan, bueno, ba, 6.-8. mendera ero lako zerbait, baita, ba, espainolez, frantzesez eta romantzeak ere gara hartan hartu omen zuten da espainolak ere bai. Zergatik hartu behar zuen euskerak espainolak hartu zuelako. Baina, eta proba bezala esaten dute, ba, orain A artikulua, etxe A hori dela bizkeraz gaur egunen ez den A ura, ez? Da orduan, artikulua dela demostratiboare pegatu zitzaiola, eta gine hori frogatzeko erdiaroan oraindik aspirazioa zegoela etxe ja bezala ero, eta hori agertzen dela La Reja de San Millán izeneko zerean, dokumentuan. Bueno, hori da zera. Ikusi dezagun, lehenengo gauza, uste eta absurdoa dela esatea, konparatzea romantzeetako artikulua eta euskerakoa. Latinak deklinabidea galdu zuen, nahi ikasi du latina ez da, deklinabidea zepan, eta gero espainolak, italianako, frantzesak ez dute zerik deklinabiderik. Horren, da nolabait artikulua horretarako hartu zen, artikulua eta beste batzuk, horren eragina da. Euskerak ez du galduko dakigula deklinabiderik, orduan ze behar zeukan, artikulu hartzeko. Gainera, artikulua ete da hori. Ditu dakioke artikulua erabiltzen dena bai zerak egiteko
erlatio bezko esaldiak, participiak, hain sartu da ona. Bueno, hori azteko, baina bigarrena, ez da egia esaten duena, ze La reja de San Millán horrekoetan agertzen diren artikuluak ez daukate batek ere atxerik. Azpurua, Zagaluzea, Ermua, Olarrea eta bat. Eta atxea dauken bakarrak dira Adurza, Ameza, Arroia, Arriola, da horrek izan daiteke edo Adurtzaga, dala eta galdu dala eta ge hori, edo izan daiteke ageminatua. Oraindik ere Bizkaian da Oñatin da ba, bellotza eta oraindik erabiltzen dana. Izan daiteke ageminatua. Eta zertzen aluzea eta adierazteko bi zera direla, ze atxearen erabilera ez da beti izan ez aspirazioa, ez lehen da ez orain, osea, portugese ez egun ez dakit el miño, ba, ene atxe idazten da, eta portugese ez ba, Giuseppe, ba, GH, osea, nahi dut, bueno, hori alde batetik. Eta bestetik, ikusten, hemen begiratzea nahikoa da ikusteko, Ba, ematen duten arrazoia faltzua dela, ez da egia. Osea, eta hau izan ditugu debate bat, eta galdetu dugu, topa egazu gutxen ez bat, artikulu bat atxekin da, ez dago. Egon ziteken, kasuali da, ez dago. Bueno, gero agertzen da, artikulua best zenbait ezeretan, ez da, iluna bat, hau galduta dago zerian, baina Tres Puentes bertan Iruñan agertutako zer baten, eta gari hartako talko badago, uxo iluna. Osea, ba, zuzugra iluna, persona baten izena da. Ibarra bat agertzen da, zerean, Extremaduran. Dedikado a Lazio Zabarra, de 33 años, está sepultado en este lugar, la mentxe, irakurri dut ezo, Ibarran, Ibarra. Bueno, Ibar baldin badaitza, artikula litzateke. Baina, Dokumentazioa dagoenetik, eta urte batzutan ez dago, dokumentazio osoa guztietan agertzen dira, alde guztietan, osea, Amuna agertzen da 1749an San Miguel de Pedrosoko zerbate, eta da lehenengo taiko jardiaroan ez dago, Aranaia ikusten duzu 800an, Larre Ederra, eta horrek ikusten duzu atxeren funtzioa zein da batzutan, ez beti, eh? Horrek ez du esaten, nik ez du esan nahi, aspiraziorik etzegoenik erdiaroan araban, segurazko dago esan, eh? Ez dut izaten. Baina atxea etxala beti, ba, ikusten duzu, larre zerratik bine da atxe hor, ba, bi eren artean zertzeko. Bo, toponimea zarrean, gorona, atuna, eta ba. Aspirazioa beste bat, bueno, ba, aspirazioa bat zegoen, ez dago atxerik zerean. Iruña belean, da badaude atxeak, oza, hemen dago, ba, garanta, haiek, eta hemen ere nahi bat agertzen da, eta ba. Eta gaina atxe zidazteak ez du esan nahi ba, aspiratzen ditzanek, eh? Iparaldean erabiltzen atxea esaten da, baina idatzi gazteak gazten dira ez dut idazten, ba, aspiratzea ba, dana dalako, ez da. Bueno, zera esaten dago, amet agertzen da amet esateko, da entu agertzen da hori beleian, edo beta, eta hori zin eskuadra esaten dute. La inverosimilitud de tales gracias para el bajo imperio y quizás para cualquier otra época de la historia de la humanidad es absoluta. Jamás una T podría equivaler a una TZ vascas, modernas. Esaten du, hori esan en verdad, hola, es absoluta. No es eta latinia solutio, idazte esan da solutio, irakurtzen esan. Tristitia eta tristitia, Zergatik ez amet eta ez amet zertu, logikoena da. Ze badakigu ez daukatela beste inguruko hizkuntzak, ba, soinu afrikaturik eta mila modutara transkribatu direla. Biotar agertzen da akitanean, Seguro dira bihotz. Da bihotz eta bihotar eta alako behin baino beretan agertzen da. TSR erabili izan da entzinean, bat ematek esan da, TSR-ik ezin zan zera hori berria dela Sabino Aranak ende aurrerakoa ez da egia. Hori ez dut esan, baina erauzko horritze, TS-ekin idatzi da, hola itxak urrin eta agertzen da. Zeta bezinezkoa zan, eta, bueno, zetak agertzen dira, lehenengo orain arteko lehenengo zera, izioki dugu, San Milan gozean, zetak inidatzita dago, eta bat, Bueno, hemen bertan lehenengo zera, Azua, Narbaiza, Mendoza, zetak inidatzita dare, ka eta ue, el esquero con kun, no con ka, eskondu, insólito en este contexto de latín, vine a mostrar que el autor belenense se le ha escapado en un texto del siglo IV, gracias castellana del siglo tal, o sea, esaten du ka eta ku ere ezinezkoa direla. Hemen eskonen agertzen da eta
eta ba ka erabiltzen zan eta gu izan lehenengo esaldian izioki dugu hola dago gukin eta zera berriz kak aberramen karik topatzen duzuen hori kopia de pegar egin da dago badaude hiru tenez gertzen da kerku elke guren oia bintzen bai bueno aurrera lexikoan bueno politaren polita da baina hori zerbait kunek izango do arraña arraña nuestra forma arraña es pues una variedad moderna y dialectal gorretxategi da arrain lehenengo aldiz agertzen danean forma horrekin agertzen da asko pisatuko duzu Amerike Pikok idatzi zuena 1992an, deun borkatu dutzia, karnen aragi, pizten arain. Hau arain ulertu behar da, orduko grafian dago lako. Beraz, modernoa ez, eta dialektala ere ez, batuen ere ala esaten dalako. Bueno, arrapa ezin zegin, arrapa ez antes germaniko, germaniko, por lo tanto, eskasamente, probabilen el siglo, beste numaiten esan du, datorrela, gotikotik, raponetik, eta, no? Eta rapa, rapere, raptun, erabiltzen zan latinez, da, pasatu da, zer guzti, eta italiano ze arrapare erabiltzen da, espainoles be bai, arrapar edo raptar, ez dakiz zer, eta, ba, ikusten duzu, ba, zein dan, hemen agertzen da, neure ata, araña, erap, araña, arrapa, agertzen da, pisa honetan, Bueno, politarena, ere neko barregarria da, baina, bueno, zertu liteke, eta lezikoak ikutatzeko, urdin eta gorri agertzen diak izago, eta ez da, que ni gorri ha sido históricamente rojo, ni que desde luego urdin es ni ha sido históricamente azul, están fuera de discusión. Aun no, y gorri significa bastantes otras cosas, como desnudo, pelado, y la onomástica americana llena de gorri, rubios, bueno, que esto en rollo, aparte de que pintan en Belé a las estrellas azules de Rubén Darío y otros modernistas, sino más bien una serie de tonalidades que incluye gamas, bla, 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 bla. Bueno, es sin espasala urdin eta gori. No que se atendu genera hor, se esan egiten urdin eta gori, se tonalidade, bueno, está aquí, urdin eta gori. Bueno, gauza huetaz kune mintzatuko da, baina zera labian sartu hori, o sea, osa eskolagoni bakarrik aitagudiaren hasiera agertzen da hainbat ostrakatan. Da horrek gure ustez esan nahi du eta espezialistak hitz egin dugu ba erlijioaren lehenengo pausoak edo kristau erlijioaren lehenengo pausoak izan daitezke eta komunidade judu kristau edo lako batek esate baterako pieza honetan aitagurearen ze bat agertzen da, oso bizki irakurtzen da, baina geure ata zutan pentsen da, eta askotan agertzen da. Zutan badirudi zeruetan izango dela, eta gero beste goza batzuk ez da. Bueno, hainbat pieza, eta badude, sortzio amar pieza, ba, aitagurearen hasiera diruditenak. Luze joango luke, baina geure ata, jabe agertzen da batzutan, eta beste batzutan, zutan zerana, eta balta. Santu izan beti zure izenare agertzen da, etor, reino, horra arte, hainbat piezatan, hainbat dutxo pieza bat, eta balta. Bueno, eta horrek ere kunek ustote esartuko dituela, bakarrik gogoan, ez dakit, zera, bueno, bukatzeko nire oraingo zera. Julio Núñezek bere zerean, bere txostenean, ikonografiako txostenean, esaten du, esate baderago, ba, dana da imposibilia, da beste a beste, ba, emakumeak erdian, hilean erdian arraia duelako, beste, beste pisan bat ere, esaten du, ba, hori, ezin ezkoa da. Representaciones anacrónicas, pelo largo y suelto, y subrayando su actualidad, peinado por raya central.
Pero la verdadera incongruencia se aprecia en su forma de vestir. Escote manifiesto. Beste kaldean ikusten da, beto baina. Con collar o camiseta, cintura muy ceñida, mangas abollonadas, sobre todo una falda corta y pisada que deja las rodillas y las pantorrillas a la vista. Esta será la tienda o meste servaida. Baina esa tienda abollonada es síndala y san, será, buru erdian raiari que etzutela garai hartan, eta etzutela eskoterik erakusten, eta bueno, eskotea eta estirenak ere bai, ikusten duzu, orduan ere gaur bezala, ba, jantzi eta horraztu zeran mila modutara, eta etzan berdin jasten Roman, eta etzan berdin jasten zerean beleian, dudari gabe. Ikusten dugu hemen zerak, marra herrian endala, hemen beste bat, hemen ikusten dugu zera, eta honen moinoak eta zeagatik ere, ba, ezinezkoa dela, dio zerak. Da ikusi, ba, hau, hau da, hau egartzen da beleien, Iruñan, esate bateago. Bueno, baitu ditu mila. Beste bat, ba, lau hankako, zer gauza simpleagorik lau zera baino, ezta? Una pata de cuatro, una mesa de cuatro patas de aspecto sorprendentemente moderno, aún. Bajo ya un taburete de cuatro patas y semicircular que resulta sorprendentemente actual en su diseño. Será. Eta dato que se hacerá, va a orden lau seco. Lau hankako mairik etzagoela, eta, bueno, ez dira, oza, normala bak, lau hankako mairik apaino, ez da, irutu apaino, gobeto, mantentzen dira, hamen dako barrezki bat, hamen beste bat, bueno, nahi beste, ez. Beste bat, ba, zerarekin, bueno, agertzen da, beste pieza hau, ez da, emakume honi, ba, titiak guztu zezkio zondo, titiak bestan. Eta, ya hemos realizado anteriormente algunos comentarios sobre el significado del desnudo femenino en la antigüedad y sobre la imposibilidad de algún tipo de representaciones. Comentarios que encajan perfectamente con esta pieza. Conviene remarcar la dificultad de encajar la actitud de la figura y también sus atributos femeninos en una representación iconográfica de la época romana. En resumen, no puede ser antigua. Titiak erakusten dituelako. Ba, hemen ditugu titiak erakusten zerak, Pompeian agertutako zerak, hemen beste batzuk, bueno, topatu dizke eunka, bikiniak inere bai. Hemen maskara bat zerak, antzerkiko maskara bat, eta hau ere ezinezkoa dela, animalia batena dalako. Olako, era hortako argumentazioa da. Baina, bueno, ni luzatzen ari naiz, eta kunek ere gauza asko duzka esateko, eta gero, solasaldian, ba, gehiago.